Egun guztioi, eta bai presentzialki eta baita ere online jarraitzen ari zareten guztioi ongi etorriak. Gure helburua da gaurkoan igazte dinamika azaltzea. 2008tik datorren dinamika da, baina ja aurtengoan 2020-2021 honetan gure ustez konsolidatuta dagoen dinamika da eta gaina indarrean datorrena, hurrengo urteei begira. Bere helburu nagusia da nerabeen artean euskarazko ikus-entzunezkoak sortzeko prozesu hori indartzea, eta baita ere hor, nolabait esateko nerabeetan aisialdian, eskolaz kanpoko jardueretan edo egoeratan komunitatea sortzea euskaraz funtzionatzeko. Ikus-entzunezkoa sortzea da importantea, baina prozesua bera ere, eta hor implikatzen diren pertsonak, nerabeak, funtsezkoa da baita komunitate baten inguruan estrukturatzea, egituratzea, eta prozesua bera da importantzea guretzako. Uste dugu, kualitatiboki importantea dela, kuantitatiboki bai, azkenean nerabe asko eta gerozta gehiago implikatzen ari direlako, baina kualitatiboki importantzia handia da, batez ere nerabeengan euskararen erabilera sustatzeko. Gure helburu nagusia hori da, eta ikusten dugu, pozez, gerozta gehiago urtez urte indartzen ari den bide badala. Aurkeztuko ditut gurean dauden guztiak, alde batetik daukagu Hezkuntza Berdintasuneko Foru Zuzendaria, Arbiño Mendizabal. Beste batetik daukagu Inigo Salaberria, Euskal Eskola Publikoko Zuzendaritza Elkartearen Federazioko presidentea. Bestalde daukagu baita ere Zigor Ibarzabal, ikastolan elkarteko hezkuntza arduraduna. Eta gurekin Elena Sánchez baita ere, Gipuzkoako Kristau Eskolako Pedagogia Saileko ordezkari bat. Guztiok asko gara, hitz beraz nik ere labur egingo dut. Aipatuko dut hori bai, testuingurua nola esaten nuen bezala 2019an sortu zen formalki eta bakaleran fisikoki bideo, baina lehenagotik ere bideoren inguruan lanketa handi bat egin genuen. Bideoren helburua proiektu estrategikoa da, etorkizun eraikitzen barruan dagoena, eta bere helburu nagusia da ikus-entzunezkoak euskara sortzea, eta beraz laborategi bezala funtzionatzea eta bakaleran. Hori ja, martxan dago, esaten nuen bezala 2019tik aurrera, baina lehenago egin genuen gazteen eta nerabeen konsumoen, ikus-entzunezkoen konsumoen azterketa bat, Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera, eta azterketa harrak ematen zuen irakurketa guretzako oso gordina zen, oso gogorra zen. Eta da, gazteen kontsumoetan hizkuntza erabileran ikuspegitik 70% zela gazteleraz, 20% euskaraz eta 1% ingelesez. Hori Gipuzkoan. Ikusten zen beraz gaztelerak izugarrizko nagusitasuna zeukela arlo horretan, eta kontu naukita gune ez formaletan, eskolaz kanpokoetan, ikus-entzunezkoak izugarrizko pixua zeukela, hori guretzako ja bilakatu zen irakurketa gogor bat, eta gaina oso puntu kritikoan. Ikusten genuen hor ez genbiltzala bat ere ondo, eta hor ekimen bat jartzea bideoren eskutik ikus-entzunezkoak sortzeko funtsezkoa zela. Egia da baita ere pandemiaren eraginak bete-betean jo duela baita ere nerabeen hizkuntza ohituretan, hor ikusten dena da, nagusiki eskolaz kanpoko presentzialidade, eskolan ez egotearekin baita ere hizkuntza ohiturak ere joeran negatiboa izan dutela, eta ikusita baita ere eskolaz kanpo ze nagusitasun duten beste hizkuntza batzuk euskaraz direnak eta batipa gaztelerak, hor ikusten genuen pandemiak ez duela bateren deserek egin arlo horretan. Beraz, behar ditugu euskarazko edukiak, alde batetik, eta behar ditugu baita ere euskarazko erreferenteak mundu horretan. Eta ikusten dugu euskararen normalkuntza prozesuan, hemendik aurrera, hilala biziko gune badala, anbito badala, eta baita ere kolektibo badala nerabeena. Horra, 14-16 urteko tarte horretan hizkuntza ohiturak asko ezartzen direla. Eta joera tamalez ez dela batera ona, dana daukagun pertzepzioa. Orduan, igazte dinamika hau martxan jarri zen oso modu lotua bide hori, eta gero baita ere oso modu piloto egoeran 2018an ikastetxe bakar bat erabile genuen, baliate genuen esperimentazio ikuspegi batekin, da 60 ikasle, baina hurrengo urtean 2019an ja 6 ikastetxera edatu genuen, da 300 ikaslera, beraz hor jauzi importante dagontzan 2019an, eta 2020ko hori erabat baldintzatu zuen pandemiak. Beraz, garai hartan ja, martxoan
Okertzen manago, pandemiaren ja erdi-erdian kontratua esleitu genuen, baina hori martxan jartzeko zailtasunak oso importanta ziren, eta aurten ja hasi dugu ja 21ean sartu gara buru-belarri hori implantatzen eta martxan jartzen. Zein da helburua, esaten nuen bezala, 14-16 urteko tarte horretan, alde batetik sorkuntza bultzatzea, bezaletik zabalkuntza baita ere bultzatzea, eta baita ere ikusentzunezkoen kontsumoak eta baita ere sare sozialen presentzia eta edapena baita ere sustatu. Sare sozialen protagonismoa igazten oso zentrala da. Edukiak importantea dire, baina hor sortzen da komunikazioa eta komunitatea guretzako esango genukeia importantea bat guzti dela. Beraz, hor, arrakasta importantea izan da, Garbiñek gero aipatuko du, uste aurretik bideo daukagula eta gero Garbiñek aipatuko du nundin orakoa proiektuarena aurtengoan, baina baita ere, arrakasta honen, da ibideo guzti honetan, giltzarri batzu daude eta bata da ikastetxeen laguntza eta implikazioa, hori gaur ere eskertzeko daukat gaurkoan, uste dut hezkuntza sistema Gipuzkoan oso ondo errazionatu duela eta implikazio oso ondo izan dela. Egia da, eskolaz kanpoko eta aisialdiko jardura dela, baino pivotatzen du ikastetxeetatik abiatzen delako eta kolektiboak hortik datozelako. Beraz, euren implikaziorik gabe igazte ezingo genuke martxan jarri eta horregatik eskertzen duet euren presentzia hemen eta bat euren implikazioa proiektuan. Gero egia da baita ere, aisialdiari lotutako dinamika badala eta horrek ere arrakastarako badauka bere ekarpena. Eta ikusten dugu baita ere, importantea zala eta uste genuen, gidari batzuk, gazte gidari batzuk, sortzaile batzuk txertatzea eta saioetan, bai presentzialak eta bai virtualak, 3 izan dira, Garbiñek azalduko duen bezala, hoietan 6 gazte egotea, sortzaileak direnak, euren esperientzia eta euren tresnak gaztetxoei eta nerabei helarazteko, gazte sortzaile horien protagonismoa bai estilo berrien ikuspegitik, baita ere hizkuntza beraren ikuspegitik ere, guretzako arrakastaren iturri importanteenetako bat izan da. Beraz, 2021ean, martxoan hasi zen dinamika, ekainean daukagu aurreikusita saio banaketa egitea, eta 1200 nerabe ditugu parte hartzaile 15 ikastetxetan. Ikusten zuen bezala beraz, lehenengo urtean bat, hurrengoan 6 eta oraingo hontan dauzkagu 15. Eta gure helburua izango litzateke edatzea geroz eta gehiago Gipuzkoako ikastetxe guztietara alden neurrian edatzea esperientzia. Uste dugulako oso arrakastatsua dela eta baita ere urtez urte frogatzen duela hazkundeko aukera hori ez. Eta gero beste kontu bat lehena basaten nuena zen, egia da 1200 parte hartzaile duela, baina daude hor komunitatean nolabait esateko sare sozialetan eta parte hartu duten gaztetxoak ja 30.000 iritsi dira. Horrek esan nahi duena da komunitate hori zabalagoa dela eta sare sozialetan dagoen irisgarritasuna probestuz, baina askoz ere gazte gehiagotara iristen ari gara. Eta daukagun esperantza da nola gainera 1200 horiek diran eurek sustatzaile sare sozialetan, proiektua onditzen den neurrian gerozta gaztetxo gehiagotara eta nerabe gehiagotara iritsiko garela. Beraz hori guretzako benetan irisgarritasunaren ikuspegitik, irismenaren ikuspegitik funtsezkoa da. Eta bukatzeko esan, bi giltzarrei nagusi dauzkala proiektu honek igaztek, bata dela sorkuntza eta bigarrena dela komunitate bat sortzea. Eta bietan aurrera goazela. Eta hori dela helburu nagusia. Eta aipatu baita ere, etorkizunari begirako erronka bat daukagula, eta nahi dugula baita ere, eta lortzen ari garela baita ere, gaztetxoan nerabeak eurek izatea protagonista. Nik ies egin nahi diot ikuspegi paternalista bat. Nik uste arlo honetan eurek hartu behar dutela euren responsabilidade, euren ardura, eta beraz oso modu, ez dakit esan, autonomoan edo autogestionatuan egin beharreko jardura badala, eta arlo horretan behintzat, iruditzen zaigu eman ditugun pasoak oso interesgarria direla. Eta jarraituko dugula 2021-2022 ikaste urtean baita ere bide beretik. Hori da pixkat nire sarrera, eta hortik horrela Garbiñek dauka hitza. Bideoa? Bideoa ikusiko dugu orain.
zure festa. Ez nago jasateko prest, ardizkantzitak kotxo bazara eta ez dizu sinisten. Oean zaren lanik ezakit zer, zurekin ez banoan iaz naizela ezer. Hor dauzkat lagunak piztikultunak, eta ez dut behar inok esatea. Badaki maltzurra naizela goxoa krudela, zuk esan gabe. Aizu gaur ez du nahi negarik, ez lerdo bat oean sartuta, perreoan nahi dut hasi eta uka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezatzu zerua. Ae, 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 kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezatzu zerua. Ae, ae, ae. Klase korolak, akzioa! Jarraitzen dugu dantzan. Oh, Bueno, ikusi dezuen bezala oso erakargarrie irutzen zait. Gure hizkuntzatik bastante urruti, ezta? Eta Markelek esan duen bezala, diputatu nagusiak esan duen bezala, beraiengandik sortu behar da hemen iraultza txiki hau. Egitasmo esperimentala izan da, etorkizuna eraikiz ereduaren barruan, eta diputatu nagusiak esan duen bezala, aurreko esperientziatik ikasi deguna aplikatu dugu aurtengo ikasturtean. Beti ikasten ari gea, baita guain egin dugun esperientzia horrekin ere. Eta pandemia garaien gaina, egunetik egunera erabaki berrik hartu behar izan ditugu. Diputatu nagusiak esan duen bezala, nerabekin egin den lana da euskarazko edukiak sortu, zabaldu eta kontsumitu. Eta sare sozialak izan die euskarri nagusia. Igazte dinamika lehiak eta bidez egituratutako dinamika bada. Eta parte hartzaileei proposatzen zaizkie hainbat desafio. 3 hain zuzen ere. Lehenengoa bukatuta dau eta orain bertan haidie bigarrengo desafioarekin. Eta arrakastarako oinarriak aipatu ditu diputatu nagusiak, baina ez da etor gaizki aipatzea gure ustez, ez? Ikastetxeen laguntza egie da. Ibilbide honetan guztietan ikastetxeek aurkeztu duten konpromisoa eta parte hartzeko gogoa ezinbestekoa izan da eta bertan daudelarik gure eskerrona. Bigarrena da ikastetxetik kanpo egindako ekimena dela eta horrek jartzen gaitula beste paradigma baten. Gazteak ateratzen ditugu ikastetxetik eta antzoki batera eramaten ditugu eta dibertitzeko tarte bat da, berai, ze lehenengo gauza esaten zaiena da, atera mugikorra zuen patriketatik. Eta hori, justu ikastetxean, justu kontrako esaten zaie, ez da? Ez dugu esaten euskara bultzatzeko ekimena denik, ja nik uste nahikoa esan diegula, oinarrie da ikusentzunezkoak sortu behar dituztela euskeraz. Gazte sortzaileak aipatu ditu diputatu nagusiak eta ikusi ditugu hor batzuk, ikusi dituzue estilo berri bat dakartela eta gazteen hizkuntza berean hitz egiten dutela. Gaur egun oso jomugan dauden gidariak dira eta adibidez jorratzen dituzte hainbat sormen kultural, ez? Reggaetoika abeslariak, rapa, trapa, musika elektronikoa, interpretazioa eta literaturareko sortzaileak baditugu, ez? Beraiek azaltzen zuten beren lana zeintzan eta bultzatzen zituzten hau zeuden gaztek bere sormen prozesura egitea. Lehenengo erronka izan zen lema bat sortzea, igazte ekimenaren inguruan, hoi bukatu da. Bigarrena izan da, elementu bat eman zaie, atea. Atearekin egin behar dute bideo bat, sortu behar dute bideo bat. Eta datozen astetan egingo da, hoi danak presentzialak izan dira, eta hor eskerrak berriro ere ikastetxei, eta bertan parte hartu duten arduradunei, ze 1200 ume edo gazte moitzea, gaina pandemia egoeran berea dakar.
hirugarrengo saioa onlineko saioa izangoa, eta amaitzeko ekainaren 16an izango dugu sari banaketa ekitaldi eta bakaleran. Gune egin du sari banaketa hori masiboa izatea, baina ez da hala izango, guztio dakigun arrazoiengatik. Desafio guztietan, sare sozialen bitartez partekatu dituzte beren lanak. Eta nabarmentzekoa da, lortu den oihartzuna eta interakzioa. Diputatu nagusiak esan du, 3 hilabetean, egitasmoaren lehenengo 3 hilabetetan, 30.000 erabiltzaile bakarrek bat egin dute igazteren Instagram kontuarekin. Eta 4.600 interakzio izan dituzte. Eta gaina euskeraz. Martxoan hasi ginen esan bezala, eta ekainean bukatuko dugu, 15 ikastetxeek parte hartu dute eskola publikoak, ikastole elkartekoak eta kristau eskolak, eta 1.200 nerabekin modu presentzialean landu baldin bada ere, esan nahi duguna da, hau irikita daula 14-16 urte bitarteko gazte guztientzat. Ze igazte.eus webgunean eta Instagram kontuan badaude bai oinarriak, bai sari banaketarako baldintzak, nola ze sortu behar duten, animatu nahi ditugu beste edozein ere parte hartzera, eta tutorialak bertan daude eskegita modu librean. Zer esango nuke gehiago, datorren ikasturterako ere lotuta dauzkeula lanak, eta 2 urteko dinamika honek nahi du helburu dauke Gipuzkoako gazte guzti horiengana iristea, eta olatu handi bat sortzea. Besterik ez. Gure aldetikan, aipatu diran kontzeptuetatikan, nabarmenduko genituzke bata komunitatearena, bestea erronkarena, ze bi horiek uztartuta aurre egin diezaiokegu, gaur egun bizi dugun egoera berri ziurgabe honei, ezta? Eta goraipatzekoa noski, ikastetxeek egoera zail honetan erakutsi duten konpromiso eta lana horren baitan. Balorazioak oso positiboak izan du dira, ikasleek ekintza honen protagonista beraiek diran horiek oso ondo baloratu izan dute, ikastetxeetatikan lanean aritu diran irakasleak ere halaxe baloratu izan dute, pena aurrez aurreko hori gehiago jorratu ezin izana, baina hoixe da gure aurtengo egoera, gure egungo egoera, baita hezkuntzaren beste esparrutan ere ez. Eta aurrera begira, ekintzak jarraibidea izatearen eta edatzeko gaitasun hori edukitzea, eramaten gaitu azkeneko refleksiora. Zein garrantzitsua den, hezkuntzan aritzen garenok inguruan ditugun beste eragileen elkarlaguntzarekin eta elkarlanarekin, denok bilatzen dugun helburu hori, ez? Euskal gizarte euskaldunago eta partekatuago eta anitzago eta elkar ekintzan zituagoa den hori, ezta? Eta labur bilduz hoixe da gure aldetikan planteatzen duguna. Guk ere bat eginda dagoeneko aipatu diren guzti horiekin, esan beharra dago, zailtasun eta ikasturte benetan xelebre izan dugun honetan, zailtasun horiek gaindituta balorazio oso positiboa egiten dugula, bai ikastetxeetatik eta bai eta elkartetik ere bai, eta uste dugu jarritako erronka hori lortu dugula, eta bintzat lortu dugula euskal kulturaren sorkuntza, transmisio eta kontsumo hori nerabenganaino iristea, ezta. Hasiera batetik lerratu gea ekimenaren helburuekin, oso bat etorri gea, gaina uste dugu arrakastarako faktore gakoak izan dituela, bai, alde batetik aipatu dugu, ikasleen motivaziotik gertu, beraien sorkuntza, autogestiotik, ez? Eta horiek, beraiek eskertzen dituzten baloreak izateaz gain, gainera ludikotasunetik egin dugu, ez? Ondo pasatzetik, eskolaz kanpo atera ditugu, beste eremu batzuetara eraman ditugu, eta horrek, nahi ez, beti ere interesa eta motivazio hori pizten du, ez? Ikasleen balorazioa oroar oso positiboa izan da. Eta gainera esango nuke lortu dugun beste gauza bat ere izan dela erakustea eta euskal kulturan erreferente klasiko ez gain badirela beste
mota batzutako erreferenteak agian beraien nahi eta interesetatik gertuago daudenak, ez? Eta horiek ere, hori erakusteak ere bultzatu ditu beraiek sorkuntzara, animatu ditu beste erabateko, betaurreko batzuetatik euskal kultura hori ikustera, ez? Eta hori, nik uste, erronka ondila dala, ze argi dago, erreferente klasiko horiek ezagutu behar ditugula, baina benetan gazteak erakarri nahi baldin baditugu, beste erabateko erreferenteak ere behar ditugula, ez? Eta ni bukatzeko, aipatuko nuke, eskerrak eman Foru Aldundiari, honelako ekimen hau aurrera eramateko, orain guztet hobekuntza fase batean sartuko garela, hor ikastolak eta ikastolen elkartea bide lagun izango gaituzuela, noski, eta aurrera begirako edizioetarako ere, zai eta irrikitan egongo garela, beraz, mila esker. Zuta, Lena. Bai, nire eskerrak ematen hasiko naiz, gonbidearengatik eta parte hartzeko nolabait aukera luzatzeagatik, eta batez ere, zuek aipatu ezen bezala, gure ikastetxeei eta irakasleei egindako lanagatik eta esfortzuagatik, ez? Asko gora aipatzen ditugu beste sektoretan, ez? Jota fuego egon diren profesionalak, eta nik uste ere hezkuntza mailan gure ahaleginak egin ditugula eta oso ondo gainera, ez? Orduan, horrekin hasi nahi nun. Eta pixkat esan dezuenari batuz, noski motivazioa, komunitatea, eta nik gainera gehituko nioke beste puntu bat, ez? Azkenean IKT-ekin lanean, hizkuntzekin lanean, eta urte asko daramatzagu, baita Kristau eskolan ere, hainbat proiekturekin lanean, baina hemen badago nik uste dut ludikotasun horretatik aparte gaztei helarazten digun beste mezu bat, ez? Eta hau da, zu zeran horretan badaukazu talentua, badaukazu zer esan, horrek balio bat dauka, eta eman edizkizugu nolabait hori azaltzeko eta hori elkar banatzeko tresnak. Eta zu zeran horretan eta gure euskal kulturatik badauzkazu nolabait sortzeko eta besteekin elkar banatzeko gaitasunak. Ez zertan beste hizkuntza kulturetara jo behar, ez? Hori nolabait adierazteko eta sortzeko. Nik uste hori badela mezu oso garrantzitsu bat, ez bakarrik beraiek euskaraz hitz egin dezaten, baizik eta guk gizarte bezala gaztei eman diezaiek egun nolabaiteko mezu positiboa, ez? Nolabaite beraien kulturak eta beraien gaur egun bizidan ikusentzunezko realitate honek badaukala edukiera gure gizartean eta nolabait aurrerago edo helduagoak geran ere nolabait positiboki ikusten dugula hori, ez? Eta ongi etorriak direla beraiek egin beharreko ekarpenak, ideiak eta daukaten talentu osoa, ez? Orduan, nik uste dut hezkuntza aldetik ere oso ekimen aberasgarria dela gazteentzako. Oso ondo. Ondo, ez dakit, alderarik dago, zerbait jola epatzeko? Listo. Beste izgalima dago? Eskerrik asko. Eskerrik asko, zi. Esker.